Kaixo lagunok, txistuman naiz. Eta tipu hau txomin da, baina zerretuta dago, así que ez egin kasurik, eh? Bueno, hemen gaude zuei musika tresna bat erakusteko. Hau, txistua, bai, gure iruzuloko flauta. Bai, bueno, beste herrialde batzuetan beste iruzuloko flauta batzuk daude, eh? Adibidez, hemen ondoan, Euskal Herriko iparraldean, txirula deitzen diote. Salamankan eta Zamoran gaita txarra, Andaluzian pito rociero, Ingalaterran tabor pipe, Mexikon topitz, bueno, asko daute munduan, eh? Baina hemen txistua deitzen diogu, bale? Bueno, airezko instrumentua denez, airearen indarraren arabera nota batzuk edo beste batzuk irtengo dira, eh? Adibidez, suabe putz egiten badut, nota hauek aterako ditut, entzun. Eta apurtxu bat fuerteago egiten badut, ba, beste hauek. Eta oraindik fuerteago egiten badut, ba, beste hauek. Bale, bueno, normalean, danbolinarekin jotzen da. Hau, bale? Edo beste batzuk. Baina, bueno, bakarrik ere jo daiteke, bale? Orain, abestitxo bat joko dizuet. Txominekin, bale? Txomin? Ez? Bueno, ba, txominekin, ez. Ba, junerekin. June, zatoz. Ea ba. Ontsi txikia, ba. Bat, bi. Ondo. Agur. Agur. Kaixo lagunok, hemen gaude berriro, baina orain Alizerekin eta beste instrumentu batekin. Hop! Alboka. Ze polita, eh? Etxu. Bi adarrez eginda dago, egurrezko uztarri bat, bitutu, eta hemen barruan, bi fita ditu. Hauek dira soinua ateratzen dutenak, eh? Bueno, airezko instrumentua da ere, eh? Baina hemen, putz eta putz egin behar duzu arnasa hartzeko gelditu barik. Eta bar, eh? Bueno. Normalean, panderoak laguntzen dio erromeriak alaitzeko eta hori, eh? Venga, fandango zatitxo bat joko dizuet Alizerekin.
primeran txistu mantalize pilo bat gustatu zait, alboka eta panderoa, primeran asalduta. Ikusi duzuenez neskamutilak, instrumentu hauek gure folklorean erabiltzen dira, gure musikan erabiltzen dira. Baina ez hor bakarrik, bakizuen on, ba, urrengo bideoan ikusiko duzue, aurrera bideoa!